A ber, ni beti izan naiz mendizalea. Hor mendizorrotz, handatza, txindoki, adarra, ongi, han urrutian aiako harriak, bere atzean larrun, edo lagun, eta han urrutian, airu errege maia. Claro, altuna. Nik ikusi nun gaiurra ekstremen, ez da pentsatu naber. Hoi egite bali moten, nik nola ez detingo? Ez da, hasi nintzen Zegama Izkorriako entrenatzen. Estraban gorde berdete entrenamendua, eski uste izu lagunen entrenamenduak ere ikusten, eta... Mira, Jon Mikelek ni baino 2 minuto gehiago tarratu ditu gaur. Korrikan ere ateatzen naiz. Urtero. Baina, bueno, Donostiko ibilbidea ritmo hortan, famez gaizto da. Bakizu ze gustatzen benetan? Mira, goizeko 5:00, Zarrakastelun aurrea, ez? Hor bakarrik, 2 launekin, 2 laun pare bat, furgoneta bakarrik horra aurrian, eta bakarrik. Pa. Arranda! Jole, lehen asko, baina, bueno, horrek ere azkenien aspertze zaitu, ez? Iristen da adin bat, zure buruari galdetzei osuna berze zer dan hemen bizitzan benetan ezuna, ez? Eta ni honek benetan betetzen, no? Nei beti gustatu izan zaizkite, muturreko esperientziak. Beti. Familiakin noain, bueno, ez da inerretxa ez, aurrak, familia, lana, baina, bueno, beti atatzen dut, tartetxon bate, hola, entrenatzea juteko, eta hola, ondo. Ikusi, 5:04, 5:04. Konkiz, keba, hori oso bajuero horretzen.